berriro hemen Gotzon Barandiaran dugu gurekin elkarrizketatzeko. Lehen Oier Gilanek galdera utzi dio, nik neuk egiteko. Ia ondo gogoratzen naizen, lehenago azalpen txiki bat, Gotzon, ondo etorriak aizo, 4 liburu, artikula prentsan, ez ditugu zenbatu, saioak literaturaz irratian luzaroan, Larrabetzuko eskolaren sortzailetakoa, kudeatzailetakoa, Ahotsenearen sortzailetakoa, kudeatzailetakoa, eta ez dakit beste zenbat egitasmotan ibilia eta zabiltzana. Oier, seguruenik zuk literaturaz hitz egin nahi izango duzu? Albada, bai. Albada. Beste guzia etorriko zaigu bidean, tarteka behar bada. Oier Gilanek utzi duen galdera da, gitxi gora bera. Bihotz Bakartien kluba sortu zenuten, pero Larrabetzuko eskola, halako ekimen batzuk, eta ia horrek zer eragin izan zuen, edo eraginik izan ote zuen, zu idazten, ez dakit, baina behintzat argitaratzen hasteko. Bai, Larrabetzuko literatura eskola izan zen, guk irakurtzen, ikasteko, abiarazi genuen ekimen bat, Inigo Aranbarriengana jo genuen ideia bila, eta bera prestagertu zen lehenengo 2 urteetan berak hartzeko ardura, larun batero, Larrabetzun, hilean baten, 4 orduz egiten genuen eskola, gero Baskari eta Baskalostekoa, 6-7 ordu izango ziren. Eta nik oso gogoan dut, orduan egin genuen sarea, orduan bildu ginen asko, gaur egun literaturaren munduan buru belarri ari garela, bai idazle gisa, zein kazetari gisa, zein antolatzaile gisa. Ez dakit argitaratuko nukeen gerora, baina zalantzak ditut, igual ez, nuen lortuko, literatura eskola izan ez balitz. Literatura ulertzeko modu bat ikasi genion elkarri, uste dut, han bildu ginenok, guztira 10 bat urte, 11 bat urte iraun zuen literatura eskolak. Guk geuk aukeratu genuen zer ikasi, guk geuk aukeratu genuen nori eskatu zekien hori gurekin konpartitzeko, eta han egin zen zaretik, gerora, Euskal Herriko leku askotan, ekimenak sortu ziren literaturaren eta kulturaren inguruan. Zuk esan duzu Ahotsenea, baina Eako poesia egunak ere han hasi ziren, behintzat irakiten han hasi zen, gerora Eako herritarrek hartu zuten gidaritza, literaturia ere handik sortu zen, harreman estuak egin genituen Euskal Herri osoko hainbat irakurlerekin, hainbat idazlerekin, hainbat elkarterekin. Oierra aipatu duzu, guk Bihotz Bakartien klubaren bitartez metro kuadroka ezagutu genuen, haiengandik ere asko ikasi genuen, joan etorri asko egin genituen, horeretara, eta esango nuke ezinbesteko izan dela, giroa uste dut ezinbestekoa dela, asko laguntzen duela, literatura ulertzeko era guztiz aldatzen dizula irakurle zarenetik, eta sare batean parte izatea lortzen baldin baduzu, era bat aldatzen dizu ikuskera, era bat aldatzen dizu literaturen funtzioari buruz izan dezakezun irudipena, ez? Indibiduotik kolektibora iraga egiten zara salto batean, baina gero prozesuan ikasten zoaz are eta garrantzitsuagoa dela, zuk hasieran uste zenuena baino, kolektiboki eragitea, eta gure hizkuntza zapaldu, menostu, gutxiagotu bat izan da, are gehiago. Orduan eta gehiago. Ondorioz esan dezaket, literatura eskola, Bihotz Bakartien kluba, literatura eskola, modu kolektiboan lan egin izan ez bagendu mende honen hasieran, hemen nengok ez ziurrenik. Hortik, lehenengo liburua, Arrakalak, poesia liburua da. Zure tituluak azken erarte beti izan dira hitz bakarrekoak, ez dakit Euskaldun guztiek badakiten Arrakalak guk argideko zer dan, zergaitik Arrakalak eta zelan planteatu zenituen poemok,
zer hartu zuten abanguardiako guzti horretatik, ze literatura eskolaren lehenengo urtietan, batez ere abanguardiak eta landu ziren, ez da? Bai, literatura eskola sortu aurretik baneuzkan poema desiente idatziak, eta gero aldatu ziren literatura eskolan ikasi nuenetik, eta batez ere gero edizio lanetik. Hau da, orduan gogoratzen dut, Gorka Arrese, Inigo Aranbarri eta Jose Luis Otamendiri erakutsi nizkiela poemak, eta hasierako bertsiotik, jatorrizko bertsiotik publikatu genuenera, ez dakit zenbat, baina dozena erdi batetik gora bertsio berridazketa egin nituela liburuaren zorionerako. Erabat aldatu zirelako poemak, erabat ondu zirelako zuten kalitate berezkotik, ez? Asko hobetu ziren. Eragina irakurtzen genuenetik literatura eskolan, gero Baskarietan, Baskalosteetan hitz egiten genuena izugarrizko garrantzia eduki zuen, batez ere fokoa non jarri erabakitzeko orduan, ez? Eta literatura zertarako publikatu behar nuen horren kontzientzia izateko, ze gauza bat idaztea da eta beste gauza bat publikatzea da. Eta arrakalak izan zen, haustura bat, haustura emozional bat, personal bat, baina nire inguruan eta gizartean ikusten nuen haustura bat ere. Hausturak izan daitezke, hartzen baldin badituzu zentzu negatiboan oso mingarriak, baina beste zentzu batean hartzen baldin badituzu aukerak zabaltzen dizkizu, ez? Arrakala bat horma batean, batentzat izan daiteke apurtuta dagoen zerbait, eta beste batentzat izan daiteke nire kasua hori zen, atzean dagoen espazio horizonte hortzemuga etorkizun berri baterako aukera bat, eta nik hortik hartu nuen. Okerrezpanago honekin ikuskizuna sortu zenuen, eta horrek dakarren galdera da zera poesiaren zabaldu beharra, ez da? Eta zuk ere kantatu egiten zenuen, uste dut, okerrezpanago. Ala orduan ez, bai, ez da? Ez dut uste, ez katamalorekin bai, baina arrakalakekin ez. Baina hori zen, lehen aipatugu, adibidez metro kuadrokakoak ere hor ari ziren, eta Euskal Herrian gure antzeko hasiberri asko ibiltzen ziren poesia rezitaliak egiten, gure aurretik ere guk ezagutzen genituen Datarrak, Inigo Aranbarri eta Otamendirekin emanaldiak egiten, ezagutzen genituen Mikel Marquez eta Paco Aristi. Gure aurretik ere jenteak egiten zituen horrelakoak, eta guri irudiz gustatzen zitzaizkigun, harremana bageneukan gainera. Uste dute horrela sortu egin genuela harremana idazle eta musikari haiekin, ikusle izatetik eta irakurle eta zale izatetik, eta guretzat oso giro aproposa zen sortzen jarraitu ahal izateko, ikusten genion funtzio bat egiten genuenari. Ez ote da jende aurrean poesia irakurtea idazleak berak izan dezakeen autokritika esperientziari gogorrena eta latzena. Hau da, konturatzea, ez ete da irakurleek entzule bihurtzen direnean konturatzen garala gu geu idatzi dugun poesiaz. Nahi dut eta okerrez eta hobetu beharrez alde horretatik liburu lehenengoarekin zer ikasi edo adozagoz, pasatoz? Bai, imperfekzioak antzematen dira lehenengo kolpean. Oholtza gainean, niretzako behintzat oso esperientzia gogorra da, ez dut normalean ondo pasatzen, ez? Baina bai konturatzen zara, errezitaldiak dirauten bitartean poema horiek aldean daroatzazula, aldatu egiten dituzula zuzenean, lekuaren arabera, publikoaren arabera, zure aldartearen arabera, biluztu egiten zarela zeuzelan, agertzen zara lehenengoz oholtza baten gainera, zure gorputz horrekin eta eskuak ez dakizu nola erabili behar dituzun, ez dakizu poemak ze ahotsekin, ze tonorekin egin behar dituzu, jentea daukazu aurrean eta ikusi egiten duzu jenteak nola erreakzionatzen duen. Orduan, niretzat inpaktu handi izan zen oholtzan aritzea, eta uste dut horregatik
ordutik eta aurrera ere beti ahalegindu naizela babestuta irtetzen oholtzara, ez? Beste batzuekin batera. Bai, hor sortu zenuten, Katamalo izan zen bigarren liburua. Katamaloa behar bada euskararen mundura ekarri zenuen, ze guk ere kostaldean ez dugu esaten Katamaloa, zergatik izan zen Katamalo maskararen edo ideia hori poema bilduma horretarako. Bueno, nik uste dut poesia Beti da Katamaloa, ez da? eta gainera esan nahi dut estetikatik dauka gehien bat, ez? Literaturak eta poesiak are gehiago. Orduan, nik uste dut poemak idazten dituzunean, edo nik bezala poemak idazten dituzunean, hizkuntzak izugarrizko garrantzia hartzen du, eta hizkuntza badu estetika bat, eta Katamalo edo maskara berbak esan nahi berbera eukiarren ez dute gauza bera adierazten. Eta orduan, nik autua egin nuen orduan, Katamalo, erakargarria egiten zitzaidan hitza, eta horregatik nuen. Orduan, ikuskizuna sortu zenuenean, grabatu ere egin zenuten, zera Berritzarrakeko kantariarekin, espiritu dira, Urbizutan, ez da? Urbizuekin kantatu zenuen. Benetan ikuskizuna zoragarria izan zen, nola musikatua eta dena. Hor poema batzuk sartu zenituen, zeintzuk dituzu orain gogoan berriro kantatzeko moduan edo zeinekin geratzen zara, zeia irratietan eta artxibuetan eta daude musika soinuak eta da. Bueno, liburutik diskora ez dut uste poema askorik dagoenik egitura, forma jatorrizkoarekin, gero aldatu egin genituen asko, ez? Ez bakarrik Gorka horran 9 musikari, 8 musikari eta ni aritu ginen, ez? Eta orduan denen artean osatu genituen kantak, naiz eta du inongo zalantza barik, Katamalok etzuken izan duen oihartzuna Gorkak parte hartu izan ez balu, ezta? Eta gehien gogoratzen ditudanak, lantzean entzuten ditudanak. Han eta hemen, nik ez daukat ohiturarik aurretik idatzitakoa berraztertzeko, berrirakurtzeko, eta liburu bat amaitu eta entregatu editoreari, eta behin betiko bertsioa entregatu, eta etortzen zait urrengoa edo urrengoaren zantzoa izan daitekena, edo badauzkazu beste 1000 gauza egiteko, eta orduan ahaztu egiten ditut liburuak. Eta orduan Katamalo badaukat aldean, hori bai, eskerroneko sentsazio handi bat, batez ere gero ikuskizuna eta diskoak atera genituenean nolako harrera eduki zuen, eta oraindik ere, Euskal Herrian hain musika ona, hain talde pila egonda eta hain kalitate honeko taldeak eta hain anitzak eta etengabe joka duela 8 urte amaitu zen proiektu bat dela eta jendea oraindik ere etortzea noiz errepikatuko duzue, noiz bueltatuko zarete. Arraroa egiten zen niri. Poema bat handi buruz dakizuna edo tartetxo bat, zenegin, orain esan da beira, bota hasieraren bat, olerkiren batena edo kantu batena. Oraintxe bertan? Ez daukat poema bat gogoko, asko gustatzen zait antzarak nola gelditu zen, asko gustatzen zait ostondu sakon poza nola gelditu zen, edo ukatu egin izun zoriona, badakizkit gehienak, baina ez daukat bat kutuna esateko, hau da... Baina gogoan dauzkazu. Bai, badinotzut gure semeek entzuten dute, etxean, ez? Zarrenari esaio gustatzen, baina entzuten du, txikiak jartzen duelako, eta lantzean entzuten dugu, eta galdetzen digutelako. Gotzon Barandiaran Arteaga, 1974an jaio zen Larrabetzun. Haren idazle lana ez da literaturera mugatzen. Sarri musika baliatu izan du hitzak entzuleengana eramateko. Horren adibide dira BBK, Bihotz Bakartien Kluba, eta Katamalo musika taldeekin batera egindako emanaldiak, edo Rafa Ruedarekin eskaini dituen hitzaldi musikatuak. Oholtza gainean bezain beste edo are gehiago, aritu da eta aritzen da oholtzaren atzean,
sortzaileei beren lanak plazaratzen laguntzen eta kultura zabaltzen. Horren erakusgarri dira literatura eskola, literaturia, ahotsenea eta jalgi egitasmoak. Barandiaranek kaleratutako lehen liburua poesia liburu bat izan zen, Arrakala izenekoa. 2004an argitaratu zuen, eta hango poemak oinarri hartuta, hainbat emanaldi eman zituen BBK taldearekin. Antzera ibili zen handik 3 urtera atera zen bere hurrengo liburuarekin, Katamalo. Poesia sozializatzeko asmoa zuten, eta lortu zuten. Hau esan zion Argia Aztekarian, Uxue Alberdi Eztibaritz elkarrizketatzaileari. Argi dago musika oso bitarteko ona dela mezuak, ideiak eta sentimenduak zabaltzeko. Agian poesia hutsarekin zailagoa da. Beste arreta bat eskatzen du, sakonagoa. Hitzak bakarrik aurkezten zaizkizu eta zure ahaleginaren baitan dago hitz horiek ulertzea. Musikarekin pista asko ematen dira, eta jende gaztearentzat oso formula erakargarria da. Guk ere, hautsi da Anfora diskoarekin deskubritu genuen Etiopia liburua. Musikak beste bultzada bat ematen dio poesiari, eta ez dauka bakardadean liburu bat irakurtzearekin zerikusirik. Gainera, argi dago, Gorka oso ona dela melodiak egiten, eta horrek garrantzi handia izan zuen. Eta egia da poesia sozializatu beharra dagoela, baina hori askoren artean egin behar da. Bai, behar bada Berritxarrakeko Gorka Urbizu taldean izateak lagunduko zuen arrakasta lortzen. Edonola ere, ukaezina da lortu zutela hainbat eta hainbat pertsonak poesia kantatzea eta maitatzea. Baina halako batean egitasmoari amaiera eman eta idaztera itzuli zen Barandiaran. 2010an Errotik novela atera zuen eta 5 urte geroago Gidariaren okerra. Bilboko Euskalduna ontziolako garaietara eramaten gaitu lehenak, eta bigarrenean berriz istorio beltza osatu du, irakurleari zer den egia eta zer gezurra pentsaraziz. Aurrentzako, ipuin ilustratu bat etorri zen gero, Arrarotz, eta iaz atera zuen oraingoz bere azken liburua dena, Hitzen ahairea saiakera. Sarreran, irakurleari zuzentzen zaio Barandiaran, bere ibilbideari buruzko xehetasunak ematen ditu tarte batean, eta saiakeraren hasia zein izan zen ere azaltzen du. Baliagarria da beraz, bere biografia osatzeko. Hau dio. Literaturaz gehiago jakin behar genukeela oharturik, geure buruak geuk elikatu behar genuela abatzita, behinola literatura eskola sortu genuen Bihotz Bakartien klubaren eta Susa argitaletxearen abaroan elkartzen ginen batzuek, 2004an. Geuk erabaki genuen zer ikasi. Geuk erabaki genuen nori eskatu zekiena gurekin trukatzeko. Geuk erabaki genuen noiz, non, zelan. Gure herrian, literaturaz asko dakien lagun asko dagoela uste genuelako. Lehen 3 truke urteak Larrabetzun burutu genituen, baina parte hartzaileak nondik zetozen oharturik, sarea ahalik eta gehien edatzea helburu, 4. ekinalditik aurrera, Euskal Herriko hainbat bilgunetan antolatu genuen. Literaturarekin bizi genezakeenak liluratzen gintuen uste baino herrikide gehiago daudela ohartu ginen, eta biribilketa horretan ikuspuntu, gogoeta, proposamen eta egitasmoen erauntsi batek astindu gituen etengabe. 2007ko truke urteko lehen eskolan, Inigo Aranbarri eta nari bildu genituen honako gaia hausnartzeko. Gure imaginarioa kantagintzaren bitartez. Eskola horretan dago hitzen ahairea honen sorburua. Pasarteak ondo erakusten du zein den Barandiaranen metodoa egitasmoak martxan jartzeko. Euskal kultura iparrorratz, sortzaileak bidelagun, zaletasuna sortzea helburu. Halako batean novela idatzi zenuen, eta ez dut esango novelara pasatu zinela, ze eman zezakeen zera eskilaretan gora eta eskilaretan bera zela. Ez da hori, erabaki zenuen beste titulu hitz bakarrekoa Errotik idaztea. Errotik novela irakurri estuenarentzat eutsi gogor euskalduna, ertzainaken kantuaren garaiko kontuak da. Gogorrak, mingarriak, trauma sakona utzi zutena. Lehenengo eta behin bat, Errotik kontatuta, borroka hori da, zelan bai, nondik zespiritzitatik dator liburua, esate gogorra egiten ez bazizu. Bai, bueno, hori zen, gure aita minbiziak
hil zuen, 2000 urtean, eta niretzat oso esperientzia traumatiko izan zen, eta kostatu egin zitzaidan horri buruz idazte, eta lango batean ikusi nuen historia bat. Neukan gogoan niretzat miresgarria zelako, gogoratzen dudalako anaiarekin etorri izana hemengo Deustuko Zubira langileen borroka haiek ikustera, eta gero ertzainaken kanta horrek disko osoak, hau den aldatu nahi nuke disko osoak ere, produkzio aldetik oso kaskarra izan arren, kanta niretzat izugarriak izan zirelako, eta orduan halako batean zeharkatu zitzaizkidan ideia horiek, eta argi ikusi nuen, zer kontatu nahi nuen. Orduan maitasun historia bada, testu ingurua da, borroka latz batzuen testu ingurua, Euskaldunako borroka latzuen testu ingurua, 20. mendeko azken borroka handiak, langileen borroka handiak, baina maitasunari buruzko liburua da. Eta esango nuke nik idatzi ditudan liburu guztiak maitasunari buruzkoak direla. Lehenengo bietan ez dago zalantzarik. Lehenengo biak aipatu ditu. Laugarrenera etorrikoa. Hau ere maitasun liburua da. Eta borroka, langileen borrokei buruzko liburu bat da, aitaren eta lana baten arteko maitasun historia bat. Literaturaren aldetik, liburu honetan esan dezagun aipagarria da, zuk historia hori izan da ere personaia kolektibo bat hartu zenuela, eta personaia kolektibo hori langileria edo langileak dira, eta horreri eman zenion, uste du, lehenengo euskal literatura beste tratamendu bat, eta izan zen, ez ipintean nork izaten duen zer, asambladetan eta azaldu zeu zeratik egin zenuen autu hau, zekero? Bai, bueno, hori dokumentazio lan desente egin nuen, horri buruz, nuen fikzioa da erabat, baina oinarritu nahi nuen benetan gertatutakoetan eta testigatzetan, nik suertez Larrantzuko bi herrikide ditut Euskaldunan txikitatik ikasi zutenak, eskola izan zen lehenengo, eta gero ofizio ikasten zutenan, eta gero lanean hasten ziren, eta haietakoekin luze hitz egin nuen. Baina gero argi neukan fikzio egin nahi nuena, batez ere maitasun historia bat kontatu nahi nuelako. Eta anonimotasun hori iruditzen zitzaidan zela nire aldetik eskerrona adierazteko modurik eta adierazgarriena. Ez esanez bakoitzaren izena, baizik eta iritzi ezberdinak adierazita kolektibo oso baten ahotsa ekartzea, ezta. Naiz eta nire asmoa ez zen erreibindikazio oso liburu bat egitea, baizik eta maitasun historia bat. Baina iruditzen zitzaidan langileriaren borroka hori oso gutxitan islatua izan zela euskarazko literaturan, harrigarriki, gerora irakurri eraren hainbeste liburu irakurrita, egunero eta gure historian hain garrantzitsuak izan diren eta diren hainbat gairi buruz gutxi idatzi dugun, konturatu naiz, musikari buruz, langileen borrokei buruz, ez dut askotan beldurra eta komplexua izan dugula etiketatuko tegintuzten sozialista panfletoetan, eta horregatik ihes egin diogun gure historian hain importanteak izan diren, ihes egin diogun hain importanteak izan diren gertakizun bat zen. Euskaldunako borroka mendian gaineranko borrokarik handien izan zen, azken guda dantza izan zen, langileena. Eta iruzkingile batek, izena ez dut esango, liburu honetatik kritikatu zuena gogorren. Izan zen, ez zuzen ere ahots kolektibo hori, ez da. Autu hori egitea, ez zuzen ere, hemen zer gabiltza barriro ahots bakarra langileria, sozialismoa, apur bat dugun hau baten eta hori astintzen, ez da? Esan duzu zaitik egin zenuen autu hori. Bueno, nik gogoratzen dut iruzkingilea... Literaturaren. Bai, iruzkin eta kritika horretan ni egin duen, iraindu ez ezer egin zuen bere iritzia, orduan nik ezakat ezer.
ezer esateko, berak horrela irakurri zuen, eta nik ez daukat ezer esateko. Horren tartean, etorri ziren hainbat ekimen eta hainbat zera, eta halako batean, etorri zinean beste liburu batekin, nauzta errotik, hau Bilbo da, esan dezakegu, ze igaro ginen, halako lapsus edo tarte baten, Euskalduna borrokalekoa izan zanura, izatera itzinen supermerkatu edo azalera handi hori, Guggenheim, Bilbo berri hau, eta hor sortu zenuen gidariaren oferta. Hemen, literaturaren aldetik apustu eta arrisku handiak hartu zenituen. Bai, bueno, nik zaila, idaztetik bizitzea, euskarazko literaturan oso gutxi lortu dutela, eta aurrerantzean ez badugu zerbait egiten, are gutxiago lortuko dute. Literaturatik bizitzea, orduan, zehozelan, neukan ezer galtzeko. Orduan, eta berriro nator, niretzat eskola izugarri izan delako, ez? Irakurriz beste nire ofiziokidek zer idatzi duten azkeneko 10 urteetan, gubiok irakurritan, ohartu nintzen, ni baino hobeto askok idazten dutela, idatzi oso ondo egiten dugula euskarazko literaturan, baina liburu horietako asko ez dara matzat aldean. Oso liburu gutxi utzi didate arrastoa. Eta orduan ohartu nintzen, gure literatur irakurle kopuru mugatu horretako baten bati arreta piztekotan arriskatu egin behar novela, ez? Ze niri editoriak ez zidan eskatzen eta ez dit eskatzen horrela idatzi behar duzu, bestela liburu gutxiago salduko ditugu. Orduan, bueno, apustu bat egin nuen, nahi nuen despistatu irakurlea ere bai, eta ahalegin bat eskatu ere bai irakurleari. Gero badaude nire ustez estereotipo eta klitxe asko ez diotenak egiten bat ere on literaturari. Sinesgarria izatearena eta horrelakoak, ez? Eta nik zalantzan jarri nahi nion hori dena, irakurleari ez nuen asmatu, biztan denez, baina niri iruditzen zitzaidan, eta orain ere iruditzen zait, besteak beste liburu bombak, irakurlea deseroso jarriko duten, utziko duten liburuak behar ditugula, ez? Orain gehien saltzen den literatura da beltza, thrillerra, korapilo, matematikoak dauzkana, ez? Soluzionatzeko. Sudokuak. Bai, baina irakurleak badaki sekulako korapilua eukinda ere horrek eukiko duela konponbide eta soluzio bat. Badaukala emaitza bat, ez? Eta uste dut horretan ere irakurlea eroso bihurtzen ari garela. Eta uste dut irakurlea ez dela eroso egon behar liburu bat irakurtzen. Bai fizikoki, baina gero liburuak askuraren bat eragin behar di. Nik uste dut saiatu behar garela horretan. Horrekin ez dut esan nahi bestelako literatura egin behar ez denik. Egin behar da, zegu irakurlea asko behar ditugu. Literatur sistema osasuntzu bat edukitzeko, baina uste dut arriskatzea ere, bueno, komeni zaigula. Eta irakurlea ohitu behar dugu deseroso irakurtzen ere bai. Liburu hau nik bitan edo irakurri dut deseroso, astoragarria da, hola eroan eta ekarri egiten zaitu, gakoa da eta gero telebistan egin askotan itzulin da, gaixotasun hori daukan gizona, ez zerarekin gogoratzen. Baina hori azkenean aitzaki bat da mendekurako. Literatura iruditzen zaiti askok erabiltzen dugula mendekurako, ez da? Nik uste dut idazle pila bat oso koldarrak garela, ez bizitza realean. Eta orduan literaturak eskaintzen dizula ausardiarako eskenatoki infinito bat, ez daukana mugarik, ez bada zeuri buruari jartzen dizkiozuna. Eta hor, nire lehenengo gogoeta horren ingurukoa zen, mendekua gure gizartean, mendekua gu bizi izan ditugun azken 150 urteetan gertatu denarekikoa, ez?
alde batekoa zein bestekoa izan, ideologia batekoa zein bestekoa izan, uste dut mendekua erabat presente dagoela gure izatean azkeneko da barra bat amargarren, ez dakit, 19. mende amaieratik ona esango nuke, ez da? Etengabe dagoela, ez? Eta hori askotan literaturan nik irakurri dut, eta horri buruz nahi nuen ere antzerki saio bat ere bada, lako liburu bat, farsa bat, eta iruditzen zitzaidan farsa gizartearen gure eguneroko bizimoduaren parte oso importante bat farsa izugarri bat dela, ez? Eta horren inguruan nahi nuen. Eta Katamarro farsa kokalekua, novela honetako kokalekua, Bilbo berri hori izena farsa da baita. Erabatekoa. Eta gertatzen dena da, Euskaldun bezala badakigula ezinbestekoa dugula. Bilbo eta bere metropoli guztia, ez da? Hemen bizi delako Euskal Herriko jente kopururik eta handiena, eta hemen daudelako gero Euskal Herri osoan sekulako eragina duten enpresa eta faktore, botere faktiko ekonomiko asko, ez da? Eta zer bihurtzen ari den, hiri hau. Nik aspaldian irakurtzen nabil mundu osoan gentrifikazioari buruz idazten ari diren artikuluak, eta guri ere gertatuko zaigu, eta hori mundu osoan gertatzen ari da, ez? Mundu osoko biztanlegoa hirietan kontzentratzen ari da, ez da? Eta guri ere gertatuko zaigu. Eta Euskalduna nola biziko da, horrelako metropoli handi batean. Mendekatu egin beharko dugu, eta horri buruzko. Egituaren aldetik eta estoragarritasunaren aldetik arriskoak hartu zenituen, ze novela puzzle modura eginda dago, eta hor, beti esaten da, irakurleari alegina eskatzen zaio. Irakurleari kasu honetan, sudokua puzzlearen puzzle osatzeko alegina eskatzen zaio. Baina nik uste dut puzzle amaigabea direla, puzzlea zati bakoitzak ez daukala amaierarik. Esako nuke ez dutela denek pieza bat osatzen, batzuk hor editzen dira. Gotzon Barandiaran entzuten dudanean, zaila egiten zait berataz ditudan lehenengo oroitzapenak eta gero Gotzon idazlea bereiztea. Ez da gu Gaztetan, oraindik ere ez dugu gure burua sarri ikusten, baina Gaztetan Larrabetzura joaten ginen, Larrabetzuko gazte egunak, Bizkarriko egunak, oroitzapen horiek ditut gaztetxean, goizaldean, eta Gotzonan zegoen eta ezagutzen genuen, genekien hor zen. Eta guretzat, deskubrimentua izan zen, guk parrandak egiten genituen, haiek ere egiten zituzten, baina gero guk konpromiso batzu genituen, haiek ere bazituzten biztan denez, gauza guztiek antolatzen zituztelako, eta guk poesia irakurtzen genuen, eta haietako batek poesia idazten zuen. Ez dakit hor ikusi genuen posible dela, jende normalak poesia idaztea, poesia atsegina eta gozatzeko moduko poesia. Gero egon ginen Bihotz Bakartien klubaren lehenengo emanaldietan, ezagutu genuen Arrakalak, Katamalo, eta ez dakit, hor guretzako edo niretzako Gotzon bada guzti hori, ez? Idazletik arantzago beste guzti hori, edo lehenengo oroitzapen guztiaiek ere bai. Eta Gotzon Barandiaran esaten dugunean beti poesia etortzen zaigu burura, batez ere, Katamalori esker ezagun egin ziren guztiaiek, baina Gotzonek prosa ere idatzi du, eta horren adibide da Errotik, bere novela, eta nik aldarrikatu nahi dut novela hau, niri asko gustatu zitzaidan, irakurri nuenean, batez ere gutako edozeinen, Euskal Herrian azken urteetan bizi izan den edonoren historia kontatu dezakeelako, ez? Badago borroka, izandako borroken oroimena, badago martxan dauden borroken errealitatea, eta nik uste dut guzti horren inguruan sortzen diren sentimenduak ondo laburtzen dituela novela honek, beraz hemengo zatitxo bat aukeratu dut, ez da igual novelako zatirik ederrena izango, baina bai nik uste dut, ni gauza askorengatik oso identifikatuta sentitu izan nahi zen elkarrizketa baten zatitxo bat da. Gure aita zena CNT-koa zen, 36ko gerra hasi orduko ere. Gure amak 5 seme-alabak hartuta, 8 hilabete eman zituen kartzela senarraren bila, Bartzelonakoan topatu zuen arte. Ezurrek gaina hartzen zioten aitaren azalari, oso gogoan dut kartzelatik irten zenean ez genuela ezagutu. Hil zen artean sano gutxitan hitz egin zuen gerraz.
baina berba egin zuen guztietan goseak akabatu zuela errepikatzen zuen. Zentzua galtzeraino torturatu zutela kontatu zigun amak. Berak bizitakoa bizi ez genezan muga zorrotzak esarri zizkigun aitak. Etxean ezin genuen politika solas egin. Manifestazioaren batean parte hartu genuela jakinezkero, etzigun etxean sartzen utziko. Aurre egin genion apurretan, begiak zutan oihukatzen zigun ez ginela nor mundua aldatzeko. Guk bakarrik ezkenuela deus irauliko. Etxeko ez arduratzeko eta kanpokoenak hasteko, nork bereak konpondu behar dituela. Eta lehen, aipatu dizut, oholtza gainean norberaren literatura irakurtzea kasu horretan poesia, hori dela autokritikarako biderik gogorrena, zen norbera konturatu egiten da, tentela espada, ikin bat zorrotza da. Esan duzu, liburu honetan zerbait txarto joan dela, edo sentitu duzu, edo zerbaiten dutetan dutzen? Ez dut euki inongo karrera inorekin, ez, liburua publikatu eta aurkeztu eta biztanda esan dut, biztanda ez nuela lortu nahi duena, zer liburua argitaratu, egin zituen bere 2 hilabeteak. Eskaparatetan, ohikoa duena euskarazko liburu batek, 2 hilabete, 3, eta listo. Poesiarekin alderatuta, poesia askoz eskerronekoagoa da. Emanaldiak egiten dituzu, aldean daramatzazu poemak, jentearekin harremana daukazu, ikusi dituzu beraien aurpegiak, etorri egiten zaizkizu, beraiekin eztabaidatzen duzu, galdetzen dizute zer esan nahi duzu horrekin, ez dakit, nobelekin ez dut suerte hori euki eta badaki, irakurle talde bateko ardura daukadalako azkeneko 16 urteetan Larrabetzun, gero eta irakurle talde gutxiagotan konbidatzen gaituztela idazleok, aurrekontuagatik, udalak ez daudelako prest inbertsio horiek egiteko, eta gainera nahiko idazle berberak biltzen dira irakurle taldeetan, orduan gertadakizuke, niri gertatu zaidan bezala, 2 novela argitaratzen dituzu eta ez dizute irakurle talde bakar batera ditzen, edo batera, orduan liburua, hor dago, baina ez duzu eragiten. Gaztozen zure azken liburura, baina zure azken liburua kantak Euskal Kantzagintzaren berriena, azkena kanto ikusiko du. Hori baino lehen, egin izan dituzu hitzak hainbat kantarerentzat. Hor bai izan duzu feedback edo eroso sentitu zara, zuk zeuk ere jo egiten izan duzu eta kantatu? Bueno, modu asko dagoz, batzuetan zure letra bat hartzen du talde batek eta musikatzen du, eta hori izugarria da. Entzutea zure hitzak maite duzun talde baten ahotsean, eta inoiz baten bat kanta letra horiek kantatzen, zerbaitetarako bali izan dute seinale. Baina oso prozesua berazgarri iruditzen zait, bidaltzen dizunean idazle musikariak melodia, eta ja azten danean elkarren arteko negoziazioa, zuk sartzen dituzu hitzak, silaba kopuru horretan, musikaria ez dago ados aldatu egin behar dituzu, hobetu egin behar dituzu, fonetikoki berari gustatzen ezaiolako edo bere auskeragatik, aldatu egin behar duzulako, hor etengabeko prozesu bada eta asko ikasten duzu. Eta nire ustez oso aberasgarria da eta oso zaila. Ikasi eta ikasi, aztertu, eskolak eta abar, betik begiratzen, orain gentrifikazioa esan duzu, hola sortu zen Euskal Kantagintzari buruzko liburua, Hitzen airea. Hitzen airea, eta gogo nintzen aurkezpenean, Rafa Ruedarekin batera, beharrezkoa ikusi duzu liburu hori zeuzuek egitea lehen esan dugun moduan, astura batzu dago, zer batzuk, utxune batzuk edo dago zelako. Liburua idatzi baino lehen Rafa eta biok hasi ginen. Euskal Idazleen Elkartearen idazleak ikastetxetan programa horretan aurkeztu genuen proiektua,
iruditzen zitzaigulako ikasleek liburu bati buruz, edo liburu bat aztertzeaz gain behar dutela euskal literaturaren eta euskal kantagintzaren ikuspegi zabalago bat, orokorrago bat. Orduan, liburu idatzi baino 2 urte lehenago hasi ginen. Eta halango baten, Rafak esan zidan, hau idatzi egin behar duzu. Hemen egiten ari garen lana erakutsi egin behar da eta zabaldu egin behar da, ez? Guk egiten genuen idazle eta musikarien arteko elkarri eraginetik sortutako kantagintza, hau da, beti aztertzen, oraindik ere egiten dugu, aztertzen ditugun kantuetan beti dago idazle baten testua eta musikari baten melodia, elkarri eragin horretatik sortutako kanta, eta horrek ematen zigun izugarrizko aukera idazlea aurkezteko, testu hori idazlearen obran kokatzeko, gauza bera egiteko musikariarekin, eta orduan ertz ari asko ematen dizkizu horrek, testua edo melodia, kanta sortu zeneko giroa oso importantea da, jakitea, testu inguru historikoa, zer gertatzen zen. Idazle horrek testu hori idatzi zuenean, edo musikari horrek doinu hori egin zuenean. Eta horregatik ausartu nintzen lan hori egitera, eta egia esan, hori ere oso eskerroneko, horrekiko ere oso eskerroneko nagoz. Oraindik ere ari gara tailerrak, ikastaroak eta saioak egiten, bai ikastetxetan, bai ikastetxetatik kanpo, eta asko ikasten ari gara etortzen direnek kantu horiei buruz, testu horiei buruz egiten dizkiguten iruzkinekin, ez? Beti joaten gara etxera apunteekin, ez? Beraz, poema berriak idazten ibiliko zara, esperientzia horretatik ez zaizu gertatzen Lizardiren kantu bat, kantatua aztertzea eta etortzea gai bat, beste barako, beste zer baterako, ze galdera hon zentzu honetan doa. Bai, horrek asko laguntzen du, testuak idazteko orduan asko laguntzen du, irakurtzea poema horiek eta kanturako idatzitako letra horiek. Ni orain nik idazten dut historia kontatu nahi dudanaren arabera eta iruditzen baldin bazait hori kontatzeko formato, genero hori egokiena poesia bada, poesia bidez egingo dut, eta iruditzen bazait ipuina dela ipuina egingo dut, eta iruditzen bazait antzeslana dela antzeslana idatziko dut, eta novela bada, novela idatziko dut. Iruditzen zait horretan asmatzea oso importantea dela. Egin dezakezu autua eta novelista izan nahi baldin baduzu, dena moldatuko duzu novela da. Ni iruditzen zait iruntzietara egitea eraginkorragoa dela edo, ez? Hau da, kontatu nahi duzun hori, zuk buruan daukazun bezala, barruan sentitzen duzun bezala, ahalik eta fidelen kontatzeko zelan baita esan, ez? Nahiz eta gero beti aldatzen zaizun, burutik eta atzamarretara, baina ze genero, edo genero jakin bat dela eraginkorrena, horren aldeko auto egin behar duzu. Zegatik beti novela izan behar, ez? Genero asko dago, daude literatura. Urratu behar da, beste generoren batean idazten zabizta da? Ez, baina zen dut aspaldiko bizpairu urteetan antzeslanak ere idatzi izan ditut, iruditzen zitzaidalako historia hori jentearekin konpartitzeko modurik eraginkorrena antzeslana zela eta ez novela edo ipuina edo saiakera. Gitzi edo gutxi etzitatako antzeslana testu sormenaren aldetik ez da gurean. Novelak enduta euskeraz beste guztiak edo dut baztertuta. Euskaldunak ez du, irakurtzen duen euskaldunak ez du euskaraz irakurtzen. Eta orokorrean esango nuke baietz, novelaren diktadura izugarria da. Naiz eta gero irakurtzen duzun, novela Joan den Mendiaren amaitu egin zela, ez? Genero bezala, baina antza ez, jendeak irakurleak novela maite du eta beti aitzakiak bilatzen ditu bestelako generoak ez irakurtzeko, ahalegin egiteko, ez? Oso zaila da. Nik ez dakatu iturarik. Novela irakurtzea berezkoa baliz bezala, ez? Eta zen novelak batzutan luzeak eta denbora aurrera etengabean, ertzainak kantua da, unkigarria izan zen Agustia,
Berritzarrak erretiratu da. Ez dakit, bueno, bai, hartu du, egin du etenaldi mugagabea. Gero kantuan hasteko. Hori auskalo, ez? Guk azkeneko emanaldian esan genuen hurrengoa independentzia lortzen dugun egunean egingo genuela, orduan zail ikusten dut. Bueno, asko jarriko dira independentziaren alde. Horregatik, igual hori egingo dugu, ez? Independentzia lortzen badugu katamalo itzuliko da. Bueno, bai. Ondo gotzon, eskerrik asko. Ana Malagon elkarrizketatuko duzu. Badakit galdetuko zeniokela zenbateko distantzia hartzen duen literatura eta bizitzaren artean, galdetu beharko diozu baita ere bizitza eta literaturaren artean. Ondo da. Alde bietarako zer horretan, ez da. Eskerrik asko gotzon, eta hurrengoan omnibus honetan gotzon, berau, eta